hiruran hasi ginen, eta urtekin nola, eta hirurako taldea zatitu zanen, hainbat arazongatik, taldeko heldunak behintzat udaberri etorri ziren. Ni adinez ez nintzen iristen, garai hartan 16 urte eskatzen ziren, galden sartzeko, ez nintzen iristen. Itxoin behar izan duen, adine indako, 16 urte indako neurriz ez ematen, umekin nintzela ez dakizak, eta orduan 18 urte indako soldauska jun, baino 6 bat hilabete olenago hasi nintzen, soldauska tokatu zitzaidan, eta handik etorritako, orduan ja sakon. Nire 16 urtekin nola hasi nintzen. Nirea dantzan, nik dantzan naturalen. Bi gurasok, familia guztia, osoak, atxona, denak herri nibilitakok. Eta nire bilakaera naturalen dantzan hastea dugu zitzaiten. Orduan, hasieran udaberriko ikastarotan da ibiltzen ginen, berazte egin hasi nintzen. Eta momentu baten, zure arazo berdina, nire edadeko guztik eta aurre haintzuten, da ni estatura eta flakoa eta zean nintzen, da enun perfila hoen dikan ematen. Eta orduan gehatu nintzen, pixkat estankatuta hor ikastarotatik, eta ikastarotatik alde inun. Gogoa zeukela, aukera zeuken bai alur edo zara bilabonako ikarian juteko, baina beak nahi eta nahi ez udaberri duzu. Orduan, orduan gara jartan aritzekin hitzein nun. Hola hasi ginen, mutil talde bat, mutila falta ziela bide batez, hortikan pixkanaka. Jo jarraitu dut ez, xantik bidez urtetik urtea, ez barrutik baizik-etak. Honekin lanen, baina albo batetik ez, eta ikustea bai, ze aldaketak sortzen dut. Baina izugarri baina, izugarri. Nik ikustet asko gertatzena, jende berri sartzen batzuk oso ondo onartzeue, eta beste batzuk nik ez dakit, opustak enduko bildurrekin, launtzea juteie, baina beti rezerlo txiki batekin, ez? Da nik uste holako zea gertatzen, beste batzu berriz, batek irikitze ditu, eta talde barrun arazoa sortzea, baina nik uste ez dela lantzen, eta kanpotik ikusitea aldaketak entzien, talde barrun. Emateko sisteman segun ze jende sartzean. Jende gaztelan iteko gauken, haren arabera aldaketak gauteia. Igual barrun ez dezu zea konturatzen ez momentun, baina gero hausnazten jarrita urte pasa ondoren egotea. Iruditzen zait, udaberri jakin dula garai berri hau eta egokitzen, ezta? Hainbat, beti hor betiko egiten nahitu gabe, egokitzen gauzak aldatzen, ez dakit honeako edo txarreako. Baina... Nik uste ziklikoa dela. Asko bizitza ez dela, modan zer daun haren arabera. Orduan egoatzen naiz urte batzutan dantza herrikoia izan zala, denak dantza herrikoia nahi zuten, ditzizu duten, tradizionala eta ez tegizat. Eta talde gehienak horta saiatzen ziren, orduan eskola goizalki eta hazi pixkata pixka kanpoa, baina udaberrik gara hartan tradizionala nola itezun da. Tradizionala denak hori nahi zuten. Gero gertatu zen, eduk emantzun buelta hundia, hortzean aukeran sortu horretik, txapelketak irabazi zitunen, da orduan, eta zan, txispa berri bat bezala ez, da orduan, jende erakarretasunik gustatu entzitzaion, da denak hortak juntzien, orduan, tradizionalak iratzea pixkat baztertuta. Orduan, nik uste jakin behar dela, baztertzean une horietan mantentzen da, hori izatea zaila. Uste, epoka txarra gai etortzeinen, egon goia, eta jakin hori mantentzen, bai pasatzen horrez zikliko buelta nire ustez. Eta garaikidea bali mauke arrakasta, hemen dik uste batzuta berriz izango tradizionala, eta handik uste batzuta berriz alrebes, hori gestionatzen nik uste kakoa dago. Eta horrekin bizitzen bali madakizu, tradizionala ez da galduko. Urtean aktuazio bat, bikin konformatu berko dugu, baina manten gingua, hori da horreko bilatzen zaila. Nik izan naiz gaina, kritika niko jaso ditut hemen negaraien, nire ditzen personalatako esaten da, tradizionala ez? Tradizionala esan neskan dantzak neskak eta mutilek udaberri barrun. Nik pena hartzen nun, beti neskak asko behidatzen zuen mutilek dantzai, ez dakit, erakartasun gehiago zeukelako zergatik,
Eta iruditzen zitzaidan, neskak beak bere dantzak menospreziatu bezalingo alitu bezala, ez? Eta nik esan, bueno, guazen defenditzea, taldek erabakitza halima, mantendu inberdala, o aldatu inberdala, nire iritzi bat da. Adibidez, ni talde barrun horren aldeenean, baino, San Juanetan bordondantzari bezala, neskak ateatzeko aldeenean. Nik iruditzen zait, herri hontan mantentzen jundan ondare badala, eta, bueno, korronte berri zehatzea, berritzaileak, bai, buelta eman diezaioke, baina nik uste ondare hori ez dugula galdu behar, ez? Azkenen, hortikan gatoz, eta hori eutxi, azkenen, ez dutena, ondarea mantentzea, nahi pertsonalki gehiago erakartzen hau, ez? Dantza, euskal dantzan ingurun, Kanpotik ikusita, gaur jendea herriko jaietan gustatzen da dantzarik ikustea, eta urte guztien ez ditu ikusiko, eta naiz eta dantza berdinek izan gustua jutea da. Eta hori da, dantzari geure errue, eske beti beha egiten nahi geha, ez dakize herritan beha, beste herritan, da iruditzen zaigu jendea aspertu itela, eta nik uste doi da sintoma bat norbea aspertzen hasi da. Orduan norbea jakin behar du bilatzen, nik arazoa dauket eta horrei bilatzen duten izten bideoak. Dantzari batek ustetik bizitza guztiak jarraituko dantza izatea. Beti musika entzute zone, beti txispea zei ateatzea, ezin egotzea, baina grinoi beti, nik uste beti mantentzea. Azkenen, ensaioekin gabe, gero ez da emaitzaik, ez? Azkenen, orduan, ez bakarrik dantzak ikasteko, dantzak ikasi eta gero ez azaltzea, dantzak igualgoatuko dituzu, baina aktuazio bateako, emanaldi bateako prestaketa oso garrantzitsua, bai filaldetik, bai zataldetik. Ni hasi nintzenen ensaiatzen duen ostegunetan da ostiraletan. Da, bueno, esan ditutena, gaztek beti beste gogo bat eukitzeu, eta iruditzen gutxi, da orduan hasi ginen astentzearen ensaiatzen. Eta, bueno, guztua nola zauden, nahiz eta ensaio ofiziala bi izan, ia egunero etortze ginen, da orduan, egunero etortze bat eta egunero ensaiatzen batzu, azkenen emaitzak ikusi dira. Nik dantzari bezala netzako izan zen ensaioak eta dantzeitea berastegiko plazan. Izan zen nire ametsa eta lortu nuen. Gero Tolosako batentzako izate zen San Juan Bezpera. San Juan Bezperan dantzeitea izate zen. Hor lokal zarren, bomberoeneko lokalan zeon argazki bat, San Juan Bezpera bateko, guztia handi 13 laun egitea, ez? Hola, sua ikuste zala, eta hori izan zen nire helburu bat. Ensaioak zehatzen hartu nituenen, eta hori bete zanen, nitzako izan zen ja den egit. Kurioso da, baina azkeneko urteko 13koten zeako batzen naiz. Intzuten Vallejo kapitan, eskubita zien Mikel Agirre kapitan, eskubitan Vallejo, Txito, Jorge Baizion, Fernando Baita, Gasteiz hirugarren eta Andoni. Eta beste entzeuden Koldo, bigarrena Juanjo, hirugarrena Julian, Kike, Olano eta azkena Igor Mendizar. Makila guztei zinta dantzik genduen, Jesus eta bio makila guztien, da zagi dantza Eneko, Iñaki eta Aritzek. Da, zan, nitzako izan zen, urte hartan gaina telebizioan bota zuten, aktuazio bukatu, trago hartzea joan, urrengo uneko San Juan, eguneko bizoko ez aurretik, eki aurretik, eta telebizioan ikuste dudarriko dantza izan zen. Gaurren arruntago bezala da, telebizioan ikustea eta bar, baina orduan ETV batek izatzea emanaldi hori ematea eta mairukin. Santa Marikoa izugarria izatea. Eta lehenko urten gaina hor agurra iteatean nintzanen eta zera, eta nintzako oso emozionante izan zen. Eta gero bordonantzan ateatza baita ere, lehenko urten bordonantzan gaina aurreskun joanekin ninunen, hori zen, nik txikitatik amesten nun gauza bat. De hecho, ni txikitan bordonantzata gero, eta Berastegiko San Juan dantzata gero, beti, jazten nintzen etxen bordonantzariz, eta etxen nintzen paseatzen bordonantzariz. Eta Berastegiko festak eta gero, jazten nintzen Berastegiko kapitainez, zezpata eta txapela eta orduan guk ikutzen nituen etxen, aita maixua zanan. Eta jazten nintzen, eta dantzan ibiltzen nintzen pasion, nire ez egiten. Orduan txikitatik sartuta eukieten hori, eta gero azkenen nire ametsak hortxe bete zian. Eta bai, horiek nintzako
handia izan zen, nik goiko atzei dut. Behin dantza talde baten sartu ezkiola, beti reto txiki jartzen joan, ez? Da horrek irauna zik, ez? Bueno, bez nire aurrena zen, iruran hasi ginenen, koldo sarasolak ematen zituen saioak, bueno, hasi ginen irurako ugaldekin hasi ginen, baina gero udaberritik koldo juntzan, eta intereskolarretako berastegi dantzatu behar gendula. Gure osabak eta dantzatzen zutena, izan zen, un reto, tristoena. Ikasi gendun, nola ikasi gendun, berastegiko eskatu zuten, udaberriko eskatu zieten zea jutea, ez de berastegi dantzatzea, baina haber gazteek, ez? Jende gaztean ez zutela orduan irurako ikasi zuen, eta goe nituen 16 urte, behastina lehen da biziko aldiz gendun, ez? Berastiko plazan atea, pasioko garaien entzutea. Hau, azpiko txeko Manuel entzea da, hau ez dakitzer da, izan zen, azitzea, 16 urte txiki izan ginen, baina orduan eganik egin. Eta holako talde baten jendea dutea sartuta atea, ez? Igual urte bete, 2 urte iraute, 3, eta orduan nik esatzen dut, kari hartan nik ensaioak ematen zuen, Balejo izan zen, ez? Azkeneko, espaldin behar ardura dunet, esan behar, Balejo, nahi ez jarri, idin ditut, 4, 5, 6 urte ez dakitzen, nahiz batzen, baina urte guztien ibilian jendeak hoi sartaz. Hoi biziko, behin biziko, o bi, eta hoi bizitza guztiak izan da. Eta hau jendea, induna dantza egun hortan, eta udaberri gauz bat, obestengatik utziuna, baina egun hori inoiz hartziko ezaiona, eta beti guatu azte eguna baina. Horrek aberastasuna mate. Azkenen oso dantza kurioso dira gureke, eta hori notatzea. Ni izan gehan biaketan, igual bertako publikoak ez, baina beste dantzataldek, folklore jaialdin bertan parte hartzen zuten dantzataldek, horiek bai estimatzen zutela gure dantzak, eta horiek ikuste zuten galdetzea etorri eta ze kurioso dian ez, eta baletetik asko dauka, bestetik asko dauka, oso dantza kuriosok, diferentek. Ez egin diozaztuko semana grande baten kontxan nola dantza egin gendun. Josuok eta izate ziren, da Josu aurretik zen, orduan jende tarten hor pasillo iriki ezinik, zeratu, dantza egin gendun, da txarok bastar guztetik entzutezion. Guztetik ez dakit, baina ez. Orduan, iritxitea. Nik ez da izan bat, enoko txaloa izan zen dantzari, baina jendeak gare olako lekutan txalo merke izan ditu, baina gustatu itea. Bai, nik uste bertan esko gara bertza. Nik uste une txarrak onak denetatik ez, baina onakin gelditu behar dela eta txarrak aztu. Beti ongoia ondako txarrak, eta une onakin aurreatena txalo eta txarrak etortze denene, bata beste heldu eta denga, aztu eta tiraka baletu. Bai, hoxe, nik lehen esan detena ez, dantzari izatean alde txarra, zera, hoxe. Auketak eta lesiok eta hola. Ez, zera, aurre iritzi horiek beti daudenak izartean, dantzari ingurun, ez, eta batez ere mutilan ingurun, dantzari mutilan ingurun, bai. Baina, ez, bestela, hori belarri batetik sartu eta bestetik atea ez, azkenen. Nire kasu nube berrik bizitzen mandit ez, esatea gau ez. Azkenen gure aso korrez autu zidan. Gu, famili bat geha, dantza eta kulturai esker. Dantza eta kultura aurrei joazte, gu, famili bat gehan esker, ez? Gu oso talde elkartu bat gehan esker. Nik udaberri behi emango nioke mezu bat, esan ez, jarraitzeko. Une txarretan akar hartzeko eta jarraitzeko aurrera. Ona daudenen oso horreza da, dena olatu gainen dena perfektu atatzea, baina geho une txarrek iriste den guatzeko une honetaz denak elkartu eta aurre mantentzea. Eta gauzonakin ikasteko eta txarrakin. Eta txarretatik baita, honetatik eta txarretatik bai, aurrea segitzeko, hoxe. Beste 60 urte eta gero bai. 60 urte hoxe, horrek dena esateu. 60 urte, ze garai zaietan hasi izan dena, ze garaia pasaian, nola? Hoxe, 60 urte. Ze ondarea da hon, eta ze ondarea transmititzen jundan belaunaldi.